Eskola txikien festa, bidania goiatzen. Zer dira herri txikiak? Eskola bidez baldin badute. Ba, bidania goiatzen bada eskola txiki bat, bada mugimendua, bada harreman naturala, freskoa, berezkoa, maixu eta ikasleen arteko harreman hurbil hori, bada bizia, eta horri eutsi egin behar zaio. Eutsi! Kaixo, Zuhaitz Gurrutxaga naiz eta animoak bidali nahi dizkiet eskola txikien alde lan egiten ari den jende guztiari. Gora eskola txikiak eta gora bidania goiatz. Bani helduengo izan da eta herritiki bateko izan da eskola txiki sekulako kariñoa, kariñoa dietez. Helduen gainera izan bagenuen eta ero itxi egin ziguten eta gerora orain aurre eskola bat dago ez. Eta ez dago diruarekin ordaintzerik eskola txiki batek ematen duen gertutasuna, maitasuna, etxetik lau pausora eskola bat izatea eta askotan gainera oso ahaztuta izaten dugun gai bat, ez? Zaharragoekin, belaunaldien arteko lotura hori, ez? Adin ezberdineko jendearen arteko harreman hori. Eta horrek sekulako garrantzia du, gerora gainera heldutakoan jendeari asko antzematen zaiona. Nork jolastu duen zaharragoekin edo nork egin duen borroka txikiagoekin. Gero asko antzematen.